egia zelako sasoian irrita farra, azkenik asto batekin tratua egin beharra. Arratsaldeon eta eskerrik asko, bertso saioa hurbilduta, ederra da zimitarioa hola bete-betea ikustea. Lehenik eta behin eskerrak antolatzaileei, jai batzordeari bereziki, txalo bero bat haientzako. Ordu eta laurden, ordu terdiko saio bat ustez antolatu dudana nire paper hauetan, eta gai hoiei erantzuteko Nerea Ibarzabal, Amets Arzaiuz, Andoni Egaña eta Maialen Lujanbio. Komentario txiki bat, bereziki ezarritu momenturen batean papertxoren bat luzatzen baldin badiet, beste bertsolariren bat ariketan ari dela. Hurrengo ariketarekin izango du zerrikusia, baina gidoiaren parte da, bai? Mila esker ulertzeagatik. Eta gehiago luzatu gabe, ohikoa den legez, zutitulauak mesedez, eta hasieroak agur bana kantatu mesedez. Atxaldeon lizartzari, festen azkeneko sari gu hemen lau bertsolari. Eguraldia eskasa baino, entzuten jende ugari, euria ari duari ta gu jaiaren gudari, egoskor eusten udari. Zimitario zementerio zen, itzan sustraitara juna, leno gorpuak ehorzten baiziren, eliz jiraren barruna, kaixo lizartza arratzaldeon, gaur festen azken eguna, saio bikain bat egin nahi dugu, ez dugu aski txukuna, festen ondoren hilda daudenak, ere piztuko dituna. Atxaldeon lizartza munduan astelen, zuek hemen festan ta besteok asperen, paisaian hartu dute begiek atxeden, lambroa egin baita nagusi bazterren, ea gure baitan zer zoko agertzen den. Jendea murgildu da iraileko prisan, baina lizartzan festa pixkat komen izan. Naizta azken eguna doan busti gizan, Kristoren martxa sortu behar da elizan. Astelena ez dadin hain astelen izan. Gaztapen txiki bat bazpare, ea monitorea jetxi ditzakezuen pixkat, gehiegi entzuten baita hemen ahotsa bera, edo albaldin bada, eskerrak.
Azken eguna. Zutitu mesedez lauak. Gaur, nahasten ez banaiz behintzat, Lizartzako festetako azken eguna da, eta hortaz hitz egitea edo kantatzea nahiko nuke lehen ariketa hontan. Ez festez, baizik eta azken egunez. Festa baten, harreman baten, objektu baten, nahi duzuenaren azken egunaz. Zuen bizietan izandako azken egunez, edo irudika dezakezuen azken egunez jardutea nahiko nuke. Lehen itzulian, azken egun batek izan dezakeen sufrimenduaz, zailtasunaz, zer azken egun egin zaizuen zaila. Eta bigarren itzulian, azken egunak izan dezakeen ederraz, gozamenaz ere hitz egitea nahi nuke. Zuek erabaki, arinetik edo sakonetik jardun. Azken egunak. Azkenak sarri ipintzen gaitu, gu aldarte ilunean. Naizta aitzaki den pentsatzeko, ta zer etorkizunean. Mina eta ederra sentitu izan dut, besten azken egunean, eriotzean bizitza gehien sentitzen duzun unean. Nik erretzaile adikzioa beti daramat nerekin. Maiz pentsatu dut azken eguna hau bukatu deguta fin. Baina urrengo egun hoietan ze ezin egon ta ze mini. Horrexegatik sekula ez dut saiakerarikan egin. Lehen ministroek azken egunez oraindik burua tenten. Parixaldean bat badijoa hasi eta derrepente. Baina pentsatzen aritu naiz ni lehen ministro presidente. Ea noiz dugun azken eguna gu gaudena hoien menpe. Etxea ere badaleku bat, batipatume garaian. Gero uzten duzu bizita gero hainbeste urte jarraian. Ohartu gabe atea itxita ta giltzak utzita maian. Bizitza osoa pasatzen dela bertara itzuli nahian. Azken egun
egunez dantzatu nuen, hula jopean gerrian. Azken egunez behin hartu nien aita tamari neurria. Azken egun bat ikasketetan, ta bueltan berriz herria. Zerbait bukatu egin behar da, hasiko bada berria. Seguru asko zorionean, gazteentzat da arrotza, guk soldaduzka egin genuen, azen olako morrontza. Bertan 13 hilabete haiek, ez ziren ainepe motza, azken eguna heldu zenean, nik sentitu nuen poza. Gogoratzen naiz fakultatean, leio aldean nengona. Irakasleen euskera baldarta esaminaien broma. Azken egunera arte sentitu zain desengainu sakona. Eta orduan pentsatu nuen enauk bueltatuko ona. Pentsa udako azken egun bat, eta iluntze bat gori, apurka-apurka isiltzen diren hiri turista ta txori. Sagarrak gorritzen doazenak, ta pikuak hori-hori. Hasieren eta amaieren arteko itxasertzori. Espainiako itzulitik Gazara, Amets eta Nerea. Kazetariak zarete Amets eta Nerea. Maiz egokitu zaizue azken urte luze honetan Gazan gertatzen ari den palestinarren kontrako genozidioaz jardutea. Gaur berriz ere gaiari lotuko zarete. Eta ez duzue ezer esan nahi gabe utzi. Atzo bukatu behar zen Bilbon, Espainiako bueltako etapa, eta komunikabide desberdinetan, egondako aldarrikapenen inguruko gogoetek asaldatuta, zorroztu nahi duzue gaur mingaina eta arkatza. Komunikabide desberdinetako kazetari eta iritzi emaleen eraginez asaldatuta, eman nahi duzue zuen iritzia ere. Protestek eten zuten karreraren senda, hortako aski arrazoi egongo etzen ba, ta batzuek kexaka euren hitz zerrenda. Palestinaren alde ustez baina benga, zeinen bandoan dauden ontxe
ikusten da. Bigurpilen gainetik dagoen errota, geldiaraztea da guztion erronka. Garaipen ez garaipen horrek zer inporta, Buelta Espainia hortaz zer behar dut konta, Gaza bai bizi dela erlojuan kontra. Gazarentzat izan da berez garaipena, ai baina alkateak Bilbon azepena, horko zigorreskea eta horko kondena, hemen biolentzia dena eta ez dena, beti izaten da aiei komeni zaiena. Itzen kontrola dute gauza ageria, ta munduko kateak zenbat aberia. Bilboko alkateak horrek aurpegia, naiz Gazako minari zabaldu begia, hoien elkartasuna itxurakeria. Bi gauza sinatuta geratu bakean, kontzientzia lasaituz zerbait esatean, bitartean jendea flotilla batean, zenbat hil behar dituzte Gaza partean, hemen hitzak ekintza bihurtu artean. Hitzak askotan dira hitz hutsak direnak, ta ze ondorio dute ekintza gehienak. Batzuk beharrezkoak horra nabarmenak, biak geldi ditzala euskaldunen senak, Bilboko txirrindak ta Beasaingo trena. Oraintxe esan duzu eta bageneki, zenbat kontu korronte diren hor ireki, baina gure enpresak maitatu ederki, manifestarien kontra segituz gogorki, baina jefeak zintzo jokatzen du beti. Arek ureztatzen du sosen landarea, importantena da beti ondarea.
Israel ere mila lobiren jabea, noiz bukatuko zaion eiten dut galdea, hango genozidari impunidadea. Politikarien lehen eskola eguna, Maialen eta Andoni. Senar emazteak zarete Maialen eta Andoni. Maialen, autonomi duzu izena, Nafarroa da zure lehen abizena eta Euskadi bigarrena. 5 urteko txibite eta urtebeteko Pradalesen ama zara. Andoni, estatu duzu izena eta Espainiar abizena. 5 urtebeteko dituen txibiteren eta urtebeteko Pradalesen aita zara. Uda luzea oporretan pasa ondoren lehen eskola dute gaur, lehen eskola eguna dute gaur barkatu txikiek. Maialen kezkatua zaude, ikasturtea nola joango zaien kezkatua. Andoni, lasai, oso lasai. Ustez badakizuta nola joango den ikasturtea. Bost urte eta urte bete bat, azkar joaten da denbora. Bi ume dauzkat importanteak, ni ama naizta senyora. Ai Mariatxo laguntxarekin, bidaltzen dute zokora. Imanolek lagun onak dauzkata hobeto moldatuko da. Kurso hasieraken hau jarriko, kezkatita goibelduta, ja Mariatxok 5 urte ditu, hau ez du bere debuta. Ta eskolara joan nahiko du, neri eskutik helduta, ama maite dut esanagatik, aita gehiago maite duta. Baina zuk aita engainu bidez, ibiltzen dituzu zerez. Esaminak aproba ditzaten, badezu nahiko interes. Ta gainditu ezkero pari bat, agindu euren mesedez. Agindu bai egiten diozu, ta gero eman bat ere. Ai, ene ama ez da egia, poz bat daukat barrenean, ezkon bizitzan premizkoena,
ni naizela azkenean. Naiz Imanoltxo zure besotan, egoten den gehienean, aitaren gana arrimatzen da, zeo zer behar dunean. Baina Imanol nola den lagun oso txintxo baten parte, oien gurasoek merienda beti bikaina dakarte. Mariatxo eskasago dabil, ez baitu hainbat jendarte, horiek ez dira nor izango, ni dibortziatu arte. Aita amek zergatik egin, betiko oiturei uko, gu maite gera Mariatxota, Imanol dira lekuko. Konstituzio deitzen den hori, ez dizut gaurra gertuko, baina umeak txiki badira, ez gera dibortziatuko. Lizartzako suziria. Aurtengo festen irekiera, erretiroa hartu duten eta urteetan udaletxean lan egindako 3 pertsonek bota dute, 56 urtetan herriko jueza izandako gizonezko batekin batera. Zorionak, Ana, Joakin, Ima eta Hermenegildori txalobero bat aientzako. Eurak antzita, baina haien rola hartuta, xutitu mesedez lauak, eta zuek irudikatuko duzue suziria bota berritan udaletxetik jaitsi eta elkarrekin partekatutakoa. Alba da, esaten dudan ordenean egin, bikain bestela zuek antolatu nahi zuen bezala, bai. Nerea idazkari izandakoa, eta behin jaitsita herriarekin benetan eskertua, unkitua, dena da lore herriarentzako. Maialen administrari izandakoa, eta dena da bai, baina, egitaragua bai, baina, herritarrak bai, baina, Andoni, jueza, haren ustez normalena da, haiek botatzea suziria eta zer gutxio. Eta amets, herri lanak brigadakoa, ez da erabat hartu ere gertatu denaz. Berandu iritsi da eta behin jaitsitaia badoala eta badoala. Irudikatu mesedez, behin suziria bota berritan, elkarrekin partekatutako momentu txori. Zerri ederra gure Lizartza, ai ez dut jubilatu nahi. Hemendik aurrera ta kaletan edo zer galdetu lasai. Nik ez dut bainbeste disfrutatu lehen eguneko plazan,
Etxa fuegoen presupuestoa banekien ta zenbatzan. Ni pozik nago baina kezka bat badaukat nere kolkoan. Justizia nork jarri behar du ni jubilatutakoan. Ez tarritzen ni berandutzea brigadako baten gisan. 40 urtez lan egin da gero deskansatzen ari nintzan. Bizi nahi nuke harrera hortan, pasilloetan, balkoian. Udaletxeko argazki handi bat jarri behar dut saloian. Baina jendea zer da hemen erdizoratu antzeko. Txostenik ere ez dute bete terrazakalen jartzeko. Ta 3 alkate izan genitun herrikoak ez ziranak. Zikinak honek garbitu arren neretzako marroi danak. Lepoko mina eta kriston reuma ziatika eta ospela. Pentsatzen nago nik utzi det eta bi hartuko dituztela. Baina begira zeinen dotore, gu laurok balkoiko planan. Seguru portada garela gu hurrengo urteko programan. Ta alkatea zeharro jarri dan toki guzitan lehenengo. Urare alperrik litzaken niemen espaldin banengo. Banik lana segi egingo dut, dena usterik ez espero. Idazkariak nere lan hori beltzean ordaindu ezkero. Orduan hemen izango dira oraindik ere lan pilak. Brigadakon batek jaso behar gure juezaren kolila. Astelehenetan iratzargailuak jo eta. Nerea, zutitu mesedez. Astelehen goiza derentzako da berezi. Horrutziko dugu, berezi. Atzeko hiruek nola egiten diote aurre astelehen goizari. Iratzargailuak jo eta ze errutina segitzen duten astelehenetan konta iguzu. Botaiezu bertso bana, eta asmatu duzun edo ez, hain zuzen atzekoek, esango dizute. Astelehenetan iratzargailuak jo eta. Gure maialen astelenetan erretxin xamarra izan, kantatu zuen bezperan beran Lizartzan Eibar Alkizan. Hasierako agurra 2000 turra, baina oin loak komen izan, ze astelenak domekak dira bertsolarien bizitzan,
Ze astelenak domekak dira bertsolarien bizitza. Azken egun bat da igandea, hor zeharkatzen da marra. Astelenean hasten da gure deskantsuaren aparra. Baina ze esan dezu, seguru altzaudezu, erretxina ta abarra. Astelena da ni simpatika naizen momentu bakarra. Astelena da ni simpatika naizen momentu bakarra. Eta Andoni zutabegintzan iritsia urrutira, astelenetan egiten zion sarri behar horri tira. Berrian zutabea gaur letrarik gabea, utzi egin du eta biba, beste kafe bat ta zigarro bat ta ohera itzuli da. Beste kafe bat ta zigarro bat ta ohera itzuli da. Zortzi urtean ni berriako, zutabeai itxatxita, orai utzi dut eta astelen goizetan pake polita. Beti dut martxa bera, baina hortik aurrera, derrigorrez iruzita. Kafe belbeltza zigarroa eta komunerako bisita. Kafe belbeltza zigarroa eta komunerako bisita. Eta ametxek ere kantuan, asteburuko denbora, taste barruan ere landenak dijoaz gora ta gora. Ume eta etxeko presa, dena baita estresa, joaten da edonora. Gaur bera joan da ikastolara, ta umea bertso saiora. Gaur bera joan da ikastolara, ta umea bertso saiora. Ba esango dizut, gaurko goizakan izan ditu 8 fase, naiz jantzi denak prestan geneuzkan, atzo argesan bezelaxe. Galtza hori etzun behar, galtzerdiekin negar, aita izaten ez da aixe. Ta bukaera badakizue, bajuan zaide olaxe. Ta bukaera badakizue, bajuan zaite olaxe. Eraztuna, baialen zutitu mesedez. 60 urte izango dira Lizartza bezalako herrietan
euskaraz hitz egiteagatik aurrei behatzean eraztun bat jartzen zietena. Hartu eraztuna. Gaur egun, soinean ez daraman arren, zer eraztun mota eransten zaio jendarteari, Maialen. Zuk erabaki arrazoi batean sakondu edo eraztun desberdinak aipatu. Eraztuna. Baserritatik bera jeisten zen ume ura zen izua. Sotan adunak emango zion lehenbiziko abisua. Norbere herria beti ezbaita norbere paradisua. Naiz euskaldunak egun ez daukan trasteon konpromisua. Oraindik ere barruan dauka izatearen izua. Larai, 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 lara, eraztunaren pisua. Baina sinisten genuen eta izaerari jarraitu. Ta euskarari eutsi etxean, naizta kalean ez aitu. Gero ikastolak ta liburutan, zerbait euskarazko aipu, espazioa irabazi zen, baina ezin da lasaitu. Ustez kaleak hartutakoan, legeak baztertu gaitu. Larai, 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 lara, legeak baztertu gaitu. Udaletxetan dokumentuak galdu egin ditu euskarak. Ta hizkuntzarik ez dute behar, langile berri hilarak. Irabazian geunden garaian, berriz hasi dira trabak. Espainiako inkisizio berriaren adarkadak. Lehen eraztunak jartzen zituzten horien seme alabak. Larai, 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 horien seme